Oso pozik nago, egia esan ez nuen espero hemen lan egitea, izan zen pixka bat sorpresa, profesionala aukera hori izatea, eta baina nik industria munduan ja urteak eman ditut lanean, eskualde honetan ere bai ezagutzen nuen, hemen lan egin nuen 4 urtez. Honelako azpiegiturak oso importanteak dira gero industria, lurralde baten industria bere osotasunean lehiakorra izateko. Jende askotarako, niretako ere bai, portuak dute erakargarritasun bat, ez? Osea, dire eremu batzuk bereziak mugimenduarekin, itsasoarekin lotuta, eta alde horretatik aukera polita iruditu zitzaidan portuan lan egiteko. Industriarekin duen loturarengatik baita ere eremu oso erakargarria delako. Esaten aldut, badugula sorte handia hemen portuko komunitatean erakunde eta entitate asko daudelako itsas kultur hori pixka bat barneratzeko eta ikasteko eta bar. Eramaten ditugu 12 urte kopuru berdinetan, 3,5 milioi inguru horretan. Guk egiten dugun irakurketa da, horrek erakuslea dela sendotasun batena. Sendotasun bat erakusten du, naiz eta inbeste gauzak gertatu, pandemiak, hori dena gertatu, guk beti mantentzen gara horrela. Baina ez gara mantentzen zehazki berdin. Aldatzen dute pixka bat kategoriek. Azken urteetan, 2 urteetan, jaitsi da noski automobilak. Portuaren aktibitatean garrantzia handia dauka automobilen terminalak. Eta hori noski da merkatu bat bizitzen ari dena eraldaketa handi bat eta kopuruetan jaitsi da, baina beste produktu motak igo dira. Orduan, produktu batzuen igoera konpentsatzen du beste batzuen jaitsiera eta azken finean portuak erakusten du egokitzen dela. Badula malgutasun bat merkatuetan mugitzeko eta beti iristeko bere kopuru horretara. Hala ere ez gara konformatzen. Gure asmoa da horretatik pixko bat haratago joatea. Erakutsi dugun gaitasun horrengatik. Hau da, lehen Gipuzkoan baziren siderurgia enpresa gehiago, baina ikusita zenbat produktu siderurgiko mugitzen ziren duela 30 urte hemen portuan eta zenbat mugitzen diren orain, handitu da pila bat. Orduan, egokitzen da portua ekonomia eta merkatuen aldaketetara, egokitzen da. Orduan, lehen esportatzen zen, orain importatzen da. Gu gara oso portu espezializatuta altzairuen bobinetan. Gu bakarrik mugitzen ditugu Europan fabrikatutako bobinak, altzairuzko bobinak. Metalesko merkatuetan duela 10 urte baino gehiago sartu ziren ekialdeko produktuak oso fuerte eta horrek mugitu zituen merkatuak. Baina gu bakarrik barneko produktuak mugitzen dugu. Bobinen kasuan Europatik sarrera gara penintsularako, oso espezializatutak merkantzia horretan, eta gero gehiena joaten da ere bai Europara, baina bada salbuespen bat eta dire perfilak, beste produktu siderurgikoa, eramaten ditugula Kanadara. 3. herrialdea non joaten garen. Eta zentzu horretan erratia, izango balitz arrisku bat oso siderurgikoa garelako moldatuko ginateke. Arrisku horren aurrean, aurretik egin dugun bezala,
bilatuko genuke beste zerbitzu bat emateko. Orduan, ordezkatu da, azken urteetan zehar, ordezkatu da esportazioa, importazioarengatik, eta, hola, egokitzen gara. Orduan, erronkak. Lehenbizikoa, enplegua sortzea, gure lehiakortasunaren bidez, gure enpresak ahondituz, trafiko gehiago ekarriz, eta ere bai, enpresa gehiago sortuz eta erakarriz inbertsioak. Hori lehen erronka. Bigarrena, hori dena jasangarritasunarekin egitea, eta eremu horretan proaktiboak izatea. Orduan gure plan estrategikoan ezarri ditugu ekintza desberdinetan proaktiboagoak izateko klima aldaketaren aurkako konpromisoarekin. Eta hirugarrenik berrikuntza bultzatzea, teknologia berriak sustatzea portuan, horretan gabiltzaia, ez gara hasten zerotik, iten ari gara gauza asko, baina gehiago sakondu eta berrikuntza eta teknologia berriak ere bai landu ekonomia urdinaren ikuspuntutik, horrekin gaude oso ilusionatuak. Ja pasaden urtean jarri ditugu oinarriak horri bultzada importante bat emateko, eta eremu horretatik etorriko dira, uste dugu, inbertsio gehienak eta enprendimendu proiektu gehienak. Eta azkenik, ardatz atlantikoan katemaia importantea izatea, eta hori lotzen dugu ere bai trenaren erabilpenarekin. Uste dugu portuak badituela bere mugak espazioari batez ere dagokionez, baina badituela ere bai bere indarguneak. Eta indargune bat da duen lotura trenarekin. Orduan hori gainera garraioa jasangarriagoa izateko importantea da, trenak eskaintzen du intermodalitatearen aukera, hau da, errepidetatik ateratzea merkantzia ekartzeko edo ateratzeko trenen bidez, eta orduan da apustu bikoitza trenarena. Indartzea gure posizioa ardatz atlantikoan eta errestea muga pasatzea, hemendik edo onata, eta bigarren jasangarritasuna bultzatzea ere bai garraioan. Guri iruditzen zaigu dugun apustua trenarekin lotuta importantea dela, eta baita ere horren inguruan sortzen bada biltegiak egiteko gaitasun gehiago portuarentzat oso importantea izango zen, trafikoetan handitzeko. Nik uste dut historia pixko bat bere osotasunean kontatu behar dela ulertzeko, ez? Portuak okupatzen du lur asko, ez? Orduan, momentu batean, udal batek eskatzen duenean lur zati bat, eraikin bat edo instalakuntza bat egiteko, portuak ematen dio. Ematen dio baldintza batzuekin. Zer gertatzen da? Azkenean, bi administrazio publikoak direla, denok zerbitzu publikoak emateko gaudela, eta orduan, sesio hori egiten denean egiten da epe batentzat, eta epea bukatzen denean, bueltatu barko zen bere jatorrizko egoerara. Baina, administrazio publiko batek beste bateri nola esan behar dion, gainera zerbitzu publikoak ematen orduan da zaila. Azkenean, ez bada hasieratik kontratu horren betetzearekin adostasuna, negoziazioak egon ziren eta elkarrizketak, azkenean ez badago adostasunik, epaitegietara. Orduan, Zirizaren kasuan bukatu da ibilbide hori, eta bestea, adostuta dago nolabait udalaren esku gelditzia, baina ziren alokairu batzuk bitartean regularizatu behar direla. Dena den guretzat pixka bat
kezkagarria ikustiak guk behar dugula tokia handitzeko, eta momentu bakoitzean uste dugunean 20 urtez edo denbora aldi batez usten aldugula lur zati bat, usten dugu gero berreskuratzeko itxaropenarekin. Orain ikusten ari gara, garai batean utzi dena oso zaila dela berreskuratzea. Eta horrek kezka sortzen du. Guk horretan oso profesionalak gara, nik aurkitu dut hori oso ongi antolatuta, badugu sistema bat kexak sartzeko agintaritzan, tratatzen dire eta neurriak hartzen dire. Gero, igual, gauza soinu baten jatorria konpontzen da eta beste berri bat sortzen da eta berriz errepikatu behar da prozesua, baina horretan ja egia esan, ja baditugu ere bai gure indikadoreak eta askoz kexa gutxiago daude. Oso pozik gaude lortu dugulako 5 alargun horiei konpentsazio bat ematea, Eusko Jaurlaritzak ordaintzen duena, eta azken finean ere bai historia bere osotasunean ulertu behar da kasu honetan. Eraikin hori, etxebizitza horiek ziren portuko langileentzat. Garaia hartan mantenimenduko langileak ziren eta orduan oso gertu egoteko izan zituzten etxebizitza horiek. Egunean egin zen kontratuan agertzen zen beraiek hiltzen baziren, beraien alargunek ere mantenduko luketela eskubidea. Hori da arrazoia beraiekin akordio bat lortzea, agintaritza konpromesu hori bazuen beraiekin. Baina beraiek ez diren gainontzekuak daude hor egon direlako. Eta erran behar da ere bai, azkenean azpiegiturak askotan dire interes orokorreko proiektuak eta nolabaiteko neurriak hartu behar dira, kasu honetan, trena ailegatzeko eta 6.000 kamioi urtean ateratzeko errepidetatik.